bere formazioak utzi zion gare batean, gazetan, umetan, utzi zion pixu guzti hori, gainetikak kendu nahia, ez gainetik entzeko kapritxe utxez, baizik, galdera fundamentalari erantzuteko. Zergatik neri. Gaixo larri guztiek egiten duten lehen da bizeko galdera da. Zergatik neri. Zergatik antopatu behar zitzaidan neri onenean nengoenean, adinik ederrenean. Eta galdera hori erabat, erabat, mostru osoak gertatzen da, guraso batek egiten duenean, bere bi urteko edo urtebeteko umiagatik. Zergatik honi. Honek ez zuen, zeren kulpik esaten da Kamisen liburuaren bukaeran. Joamarik, baita ere, egiten dio galdera hori, hain zuzen ere, jangoikoa deitzen ez dion, baina misterio bizi sortzailea, misterio bizi sortzailea deitzen dion ente hori. Eta esaten dio, autoan irakurtzeko antia bat utzi ditut, baina tira.